Gehienetarrak eguerdion eta ongi etorriak Biteli eta Iturrietaren saiora. Gaurkoan, atzo esan izuen, itxasua mendia eta itxaso. Goimaiako sukaldaritzako errezetak izatezio, itxasoa eta mendia eta hori ingo dituguna da, oiasko iztarrak otarrizkekin betiak. Eta aina barazki batzuk eta jarriko dizkiogu. Eta guarnizio moduan, lehen egon naiz patata zuritzen, txikitzen, fin, eta holako txip patata batzuk egin ditut. Zona. Bai. Honek zuken dituzu, gainera? Bai. Holako mandolinarekin fin moztuta. Da hori, poltza hori daura? Hori Alesek ekarri da. Bale. Bai, Alesen patata diez. Horrek ez, Biteli. Parkatu. Mesedez, seriotasun pixka bat, nik inditut. Bueno, hau esan da, oliotan gainera. Garesti hori. Hau esan da, lehen errezeta hau daukagu, eta bigarrena ere horri itxasotik jarretuko dugu lurraldera. Itxaso eta mendia, bebaiz. Kalabaza eta oiasko salda jarriko atzat, berez, aldot esan itxaso eta mendia dela bebai? Zea zer badituzu baita ere, bai. Ordan itxaso eta mendia. Vale. Gaur, lagunok, beti dago, jentia, batzuk mendia ustatzen zeil beste itxasoa gehiago, lasai. Gau biak ustartuko ditu errezeta batian. Eta horrela joango da lehenengo. Tipula eta baratxuria txikitu eta erregosten jarri. Ziazerbak aldarrestatu, ostu, txikitu eta hauek ere sartaginera. Barrengorriak txikitu eta sartaginera. Otarrainskak zuritu, gorputzak txikitu eta hau ere sartaginera. Patxarra bota, irekinaldi bat eman eta gorde. Betegarri honekin gure oiasko izterrak bete eta lotu ingo ditu. Lapikoa zubizian jarri eta bero dagoenean gorritu bertan oiasko izterrak. Atera ingo ditugu eta ero bertan azenarioak ipula eta porrua erregosten jarriko ditugu. Tomate kontzentratua gehitu, patxarrarekin busti, oiaskoa sartu ingo dugu eta irakinaldi bat eman ondoren, saldarekin busti eta ordu erdiz irakiten izango dugu. Atera oiasko izterrak, kendu aria, xarratan moztu, saltza birrindute iragazi eta zerbitzatu gure oiasko izterrak saltzarekin eta patata batzuekin lagunduta. Orduan, lana badago, orduan hemen ura galdarrastatzeko hemen irakiten daukat, salda bat hemen daukat, sartagia zutan daukat, eta hemen ingo duguna da, betegarriko baratxuria eta tipula erregosten jarriko ditu. Orduan, eramango dute betegarria izango da, tipula baratxuria, gero, barrengorriak, ziazerbak, eta otarrainskak edo gambak, nahi duzuena, Zona. Nahi duzuena. Orduan, hori jongo da, oiaskoaren barruan. Orduan, zerbait berezia badu. Bai, eta egia da, badala apresiatu, sukaldaritza saleen artean teknika apresiatunetariko bat, bada itxaso eta mendian zaporeak ustartzeko gaitasun hori. Erlazionatzen da asko goimaiako sukaldaritzakin, garai baten, Ferran Adria eta Elbullik hasi zaben sukaldaritza tendentzia horrekin, eta bada, gaina jatorrixa, Katalunian. Katalunian errezeta pila dauzkate itxasoa eta mendia baten ditu. Konkretuki, Enporda hor eskualdean, itxaslerruak eta, itxasertzia eta mendilerruak oso hurbil dauz. Eta beraz esaten da, garai baten hola naziziela, bata bestiakin nahazten, ez? Familia danek zaukien, oiasko bat. Bai. Eta erabakitzen zabenian, oiaskoa nausixa da, elein biogu jateko. Igual oiasko bat txikisa zan familia danantzako, lehen familia handixa zien, eta nahi arrebapia bat zien, eta orduan lusatzen zabien gixatua, itxasuan hartzen zabien, gamba, otarrainska eta olako arrain txikisekin. Orduan lusatzen zabien, da itzen zabien platera handixak, bixak nahazitxa. Eta hortik datorrela berez jatorrixa. Gero, teknika depuratzen joan da eta sofistikatzen, eta gaur egun ezagutza ditugu, errezeta pila bat, igual holan oikuena, bada oiaskua otarrenskakin, nahazketa hori, baina baitxugu aragibolak txokoarekin, abakandoa da sartzen baitxugu hor tartian, dotoretasuna sartzen dugu, baina, badauz barraskilloak eta itxasoko animalixekin, beraz, nahazketa pila bat. Gu Mallorcan izan ginenean, badago jatetxe bat, Menorcan izan zan hau. Eta txiloa grabatzen, eta, dana ziren nazketak, txipiroiak butifarrarekin eta estiarekin. Gero, katu arraia, hango odolki berezi batekin, eta ero gozo ikutu, gaina gehienak izaten zuten gero baita estiarekin olako ikutu bat, eta esan kontrasteak nik sekule ikusi gabekot, eta oso onak eta oso gozoak iruditu zitzaizkian denak, Eta hemen
bueno, badago, Bilbon badauzkagu bi jatetxero, arraia zean da obo dolostek, dana egiten du txerriarekin, baina hor txerria daukana, baita makaio bat sartzen dio, txerrikiarekin eta zaratek ere bai egiten du dana arraiarekin, baina muturrak dauzka makaiabarekin, eta horako nasketak ere Euskal Herrian, bueno, pixkanaka, gero eta etortzen dabiz, eta igual haitxak domeketan bebai, eitzen dago etxian, paella mista. Paella mista izan da beti, mendia eta itxasoa horan, gure egunerokotasunien, etxian ezagutu duguna. Azkenian paella bati, bota da aljako aldi berian, aragisa, txoixua, oiasko pusketa batzuk, eta gero... Txorixua paella bati! Biteli, mesedes. Arroza gauzekin. Entzuten bagaituzte hemen. Euskal Herrian paella txoixuakin egin da bizitza danean. Beti jan izan da, gure txian beti. Listo, eta gainera ze goxua dauen. Igual Valentziakoak ikasi bizaben, hainbeste garrofoia, hainbeste horrek baba hundixak. Jaitx, proba duzue txoixuakin. Aukeran, nahi hau. Uste dut ja Valentziara ezin garela sartu zei hor baina, bueno, berdin da, moldatuko gine. Zea zerbak, ikusi duzue, ura irakiten, gatz pixka bat, minutu bat izan ditugu irakiten, eta gero, ondo, kendu, sukatu ondo ura, hemen, eta hau, jungo da, barrengorriak eta ero, ze barrengorriak gordina ditugu, eta kozinatu imar ditugu, eta gure ziazer bat dagoeneko kozinatuta daude, barrura. Barrengorriak, labaneekin nahi izan ezkero, bueno, zati txikitan moztu, eta bestela, olako gailuak eta gehienok etxean badauzka zuenez, hartu eta txikitu ingo ditugu, ondo, txikituta. Eta zu pertsonalki zigor, gehi hausara itxasokoa, mendikoa, ez bakarrik janadixagatik, baizik eta zuzuri holan oporrak pasatzeko, ze gustaten gatzu geixau? Bueno, etxian bigarenez itxasora joan behar izaten naiz. Bale, argi dau. Neko argitu. Erantzuna. Bai, ez? Argitan garbi. Hau da, Maialen da itxasokoa, zigor da mendikoa, eta familia bezala itxasokoa. Eta tokatzen ez juten gara, ez guk biak gustartzen ditu. Beti oporrak izaten die biak jutea. Eta, ni itxasoan oso ondo pasatzen dut, baina nago itxasoan itxasoa sartuta. Ondartza... Eguzkia hartzen da... Ez, eguzkia daukan honena da, sombrilla bat izatea, olako, ez, estalpe bat, eta aterki azpian egotia. Zesu bintzen zara, beti igeriken, edo palak jolasten, edo hor... Arrokatan, normalen gu gara, txikillaketarik gara, gaina horra esmatzen dugu garela, antzinako gizakiak eta, kiskillak, lapak, karrakelak dana, gara, depredadoriak esaten dana, harrapatu gauzapia eta ero bueltatu itxen ditugu, Dana bueltatu itxen bizirik, hori bai. Bai, segero, gehien bat uste txikilla da, entraten, guzti goten dieta. Harrapatzei jo, da, listo, buelta. Karrakela ma gurekin etorri datxera, onartu barra dugan, karrakelak etorri batzuta gurekin. Bai, poltsa, ni egisa da, itxasonduan bizina zela. Eta itxasokoa zera? Itxasokoa nazela. Baina, menditi zatoz, Biteli, eta ora, ez izu hori geratu? Hori bixak gustartzen ditut dinaz gaurko errezeta bezala. Ni danara moldatzen naz. Itxasua eta mendixak. Eta gustatzen jat horreko oporrak esan ditzuzunak. Aldozula egun baten itxasua egin, eta urrengo egunean mendira joan edo olako mendi txango edo irteera bat egin. Horrek gustatzen jat. Ze noronean petzetan dut itxasotik hain urrin bizidan jendiak, mendixak ukiko dauela, baina itxasotik lau bostor dutara bizitzia, horrek emango estan pena bat. Orduan guk Euskal Herrian egisa da, suertia daukagula, ze bizizaren lekuan, arrasaten bizizaren eta mendixa daukotzu urbil. Baina, gu 40 minututan, 35 minututan getarian gauzen. Edo deban, gurotezan. Eta horra joten gire ondaltzara. Dena eskura. Bueno, gaitzarri. Ezin gara kejatu. Ez. Barrengorria barrura, zerba txikituta dauzkat, urrengoa, buruak, otarraizkenak gorde inditut. Zekero, saltza izango da olako, Amerikan antzeko bat, arrain saltza bat moduko egingo du, eta eramango ditu, kipula porrua, asenarioa, tomatea, patxarra, eta otarraizken buruak, eta ero, iaskoarekin batera hori dana, kozinatu ingo da, eta ero birrindu ingo du. Bikain. Orduan, ezer esan baino lehen hau, probatu zazu etxean, mesedez. Eta gero, esaten guzti, idatzi txoriene abildua itb.eus, eta ea zer ditu zezuen. Ondo. Ontxe, karakolak aipatu ditugu, ez? Karakolak bebai Kataluniako errezetategian oran mendia eta itxasoa nahazten dien errezta honetan, egoten dien, parraskiloak. Eta, abenduak 6an, ze ospatzen da Gernikan? Abenduak 6an, ze ospatzen da Gernikan? Karakol eguna. Abai, ez duk egin.
Bai, karakol eguna da, eta bertan izaten da, azkenengo merkatu berezixa. Ez dut, aurrena baldin da. Eta, kontatu zer da, bertan, karakolak. Bai, karakol egunia, ez du sinisten. Bai, urbildu biko gara, da ikusiko, ze ospatzen daren karakolan inguruan, baina imaginatzen dut, tabernak eguiko dagoela, karakol razioa, daulako, asoka da ferixa bat izango dela. Gabonei begira zer. Aizaki politxa, Gernikara urbiltzeko, errixa ezagutzen ez dauenak ezagutzeko, txuri baltzak erosteko, hori baltzak. Eta hori, bueltatxo bat emoteko, da karakolak jateko. Ni karakolak eske geixauna saltzana karakolana baino. Ni oso guk gure etxean batzu ez da izu, Gabona die berentzako, ez da, turroia eta zuaitza eta alaka, gure handia karakolak. Barraskilloak ja azten dienean aitako sinatzen, barraskilloak ja Gabonak ate joka dauzkaula, eta egia da ate joka dauzkaula, eta hau gaurko errezeta hau izan alda Gabonetara behire holan zerbait elegantean nahi duen entzakoin, aukera bat. Ni Gernika noin, pasan astean egon nintzen, urriko azena bastelenean egon nintzen, urteroko legez. Eta, beti bezala, kristun girua, bagarruna prezio honian, baina, produktuak goin mailakoak, eta girua aparta, beti bezala. Girua beti politxa. Ointxe, Gabonak aipatu dituzula, eta tejoka ditugula gainera, eta jendia hor badabil, zerrezetan bila, nik aipatuko batzuk, igual apurtxo bat olan dotoria edienak, lana bie dauenak, baina merezi dauenak, eta die, elbuiko Ferran Adrian errezetak, nun mendia eta itxasoa nahazten dituen. A ber, alegia. Barbarina txerri kokospearekin. Bale. Garbantzuak ganbekin, hau txorienen nik uste dut egin izan dugula. Niri pia gustatzen gat. Hauek, otarraixekin eta. Fabeak horrek txirlekin ere klasiko handi bada, ez? Hori da. Gero, klasikoen artean, txerriaragiz eta almendraz osatutako orako bolatxo batzuk txibiekin. Hau da, aragia eta txibiak. Txokodun albondigak, hau da torresan aiena, hau ez da elbuirena. Eta gero, nik nagoen ezagutzen, katxoflinoa. Katxoflinoa da palafrugelen errezeta. Eta da, aragi eta itxaso ondarrakolan ustatzen ditun errezeta bat. Beraz, katxoflinoa holan ideia barik geratzen bazara zigor, erreztak idazte itxusunean. Bentsat, izena divertigarria bauka. Katxoflinoa. Hemeten da budin bat edo izango dela, ez? Katxopo bat, beste berzio batian, ez? Igual bai. Eta gero, txipiroiak butifarrakin, hori egin izan dugu hemen pila bat. Hor, nik Santi Santa Maria liburua bi hiru dauzkat, eta hor pila bat errezeta agartzen dira, han, itxasoa eta mendia usartzen dituztenak, eta hor bebai, hau bebea izan da, Joan Rokak ere badauka olako errezeta beste famaturen bat, eta hauek danak, gaur egun zerbait normala da, gure garaian, bazan zerbait, ez zala gehiagi entzuten, eta oin, gero eta gehiago entzuten den zerbait. Patxarra, txantxa bat bota diot, eta beste hau txiko dut, ardatxuriarekin batera, saltza egiteko. Hau, hemen lurruntzuko da, eta hau izango da betegarria, behin, lurruntzen zaigunean alkohol guztia betegarria. Gamba pixkat gutxi inda, otarrainska gutxi inda geratzen badira, berdin da. Gero, oiaskoanen barruan, ordu erdi gehiago gongo dira, zutan irakiten. Orduan, hau, lurrunda arte utziko dut, alkohola evaporatu arte, eta bitartean ingo itxudana da, gero, beharko itxudan barazkiak saltza iteko izango dela, kipula. Porrua eta zenarioa, xarrata moztuta. Ondo. Eta zigor, aurten ondo bizitako bizialde luze baten alde nahi dugu egin dan EITB-en. Eta horregatik gure aurtengo maratoian leloa da, bizibedi, biziposa. Bertan bildudako dirua, joango da, ikerkuntzarako, eta ikerkuntza horretan, ikertuko da, osasun mentala eta osasun fisikoa bermatzeko jendian, da orduan, zahartzaro, sartzaro, kalidade honeko sartzaro bat izatiakin erlazionatuko da. Beraz, eizue zuen ekarperak, hementxe uste dut dugu informazio dana, eta bai, garrantzitsua da, ez? Bere burua, pakoitza bere burua zaintzia, bizitza on bat erueteko. Garai batean, jentia jubilatzen zen, eta ja hortik esaten zen, ez, atzelaka denbora azten zen, eta urte gutxi batzuk ere bizitzen zen, baina gaur egon,
Bueno, jubilatu ezagutzen ditugun, bizi direna, fenomeno urte pila bat, kalidadea, mendian, lagunekin, oporretan juten batea eta bestera. Ezin berba jubilazioa buruz, mesedez? Guk ez da, guk 70 urtekin ero ezagutuko du. 110 urte bizi behar garenez, ondo. Nik ez dakit ezagutukoten bez. Baina, bitu nire ama, 3 urte barru jubilatzen da, 60 urtekin. Eta gaina, pentsate dut, ontxe oso ondo dauenez, pentsate dut, Nik hori entzutea da, netzako da, nola da, depresioa. Pelikula hau, Star Trek. Bai, zientzia fikzioa. Hortik noa gutxora, bai. Olako zerbait. Baina, etorriko da, Viteli, etorriko da, egunen batean. Egunen baten, bai. Bestela, loteri xera jolasten dozu? Ez, sekula. Orduan, jarrituko dut, ez? Baina etorriko da, Baina, bakoitzak bere biziposa da, lanien jarraitzen da zube, zure denbola librian, ondo pasatzea, biziposa egunerokotasunean eramatea, ez? Zuri, bitxu, ze gustatzen gatzu? Ez adozu, mendira igotzea da, mendixan joatia. Lagunekin egotia, lana. Izaki fantastikoak bizi dira da bakizu, ez? Bai, noski. Bai, eta noiz bai itxolan, igual txikisa zinenean, ontxe heldua zarela, imaginatzen ja, ausarta zarela, baina, claro, Anbotor, bizizan, Anbotoko marikin elkartu zara inoiz, edo behiura izan dira? Bai, zemiai kontatu, zietan, lainua sartu zen, Anboto noikua da, eta galdu nintzen, eta Mari etorri zen, da berei esker, atera nintzen handik, eta lagundu ziren, baina bai, Mari oso... Osa, esperientzia ona? Bai, beti, osa, nik oso... Basaja honekin eta zerra nola erakutsi ziaten, hartu zuten gaztaina baten ostoa, eta esan ziaten behitu honekin zerra bat inalduzu. Eta bai, eso esperientzi onak izan ditu, persona mitologikoekin. Lamia bat ezagutzea faltazek. Bai, etorri getxoran, guk getxoan lamiarik, igual ez daukau, baina Portu Sarrian hor daukau sirenua, Algortako sirenua. Sirenua? Ah, bai, Osea, da, sinema... Da, irudi bat, argazki bat da, gizon batena, eta da, gerritxik bera, arrain gorputza dauka, gerritxik gora, gizon fuerte batena, eta orduan, mareak bera itxen dauenean, dana ikusten da, eta mareak gora itxen dauenean, bakarri gorputza. Hori da. Insinuazioa bakarrik. Eta tentagarria da, bera gana jutea, baina, sirenak, nik entzutan daukanez, gaiztoak ziren. Patri, zau, azaldengo lehenko sirenan kontuekin hasi baino lehena, baina, horrek zorgindu eta ero, jani ezin duen. Betegarria, listo. Oiazkoa, ikustezu iztarra da, hemen utzune bat zeukan, bete iten dugu aragiarekin, zabaldu gutxora era, gatza eta piper beltza botako diogu, eta betegarri pixkat jarriko diogu. Emozionatu gabe gehiagiz, hemen beti pasatzen da, azten gara jartzen dugu pila bat, eta gero, ezin itzi. Esan dakoa, errezeta hau, paparra erekin iten bauzue, errezau zabalduko duzue, hori zuen harakinai eskatu, baina ni oso izterzalea naiz, badakizue. Bestela, izterrak bebai, alditzu zuen harakinai eskatu, liburu eran edo, eta eurakin gotzue. Eta gero, holan, hartu, bildu, eta oin, ez josingo, ez ingo dana da, lotu, hemen soka dauzkat, eta hau bridatzeko modua, gaina... Oindala gutxi justu erakutzi gauen. Egin legatza egin duen, lehatz betea, betikoa, hemen hartu, hauen, tak, lotu, eta egin gona, Patri, itxoin, sirena kontuekin, hor, utziko ditu, sirena kontuekin hasi baino lehen, nik azalduko dut bat ingo dut olan pixkatolan, tak, horrela, eta lotu, eta honekin nahi duguna da forma pixka mantentzea, eta gero, betegarria ez ateratzea, Horrela emango du, ingo ditut denak, eta prest dauzkadanean, etorriko gara, sirena kontuekin, eta errezeta honekin jarraitzera. Bale? Ados? Ados. Venga, ointxe gatoz. Hasi garela ja. Programarako zan. Entzun da, bez. Lagunok, betegarria, barruan, eta lotuta euskadu gure iztarrak. Orduan hemen, olio txorrota bat, gorritu ingo ditut, atera ingo ditut kanpora, eta ero, azenarioa, tipula eta porrua barrura erregusten, buruak ere bai, tomate konzentratua, patxarra eta ardotxuria. Oso ondo. Eta orain, lamia kontuak txuriena. Sirenak.
Bai, lamiak ez sirenak. Sirenak, bai. Eta sirenei buruz, nik uste dut, lehenengo, erreferentzia kulturala edo, izan zara Homeroren Odisea liburuan, eta bertan irudikatzen zituen, izaki arriskutsu bezala. Bai. Gero izan, liburu horren moldaketa bat, 1977an, The Odyssey of Homer liburuan, eta bertan, nik uste dut mito hori danok ezagutzen dugula, nun sirenen kantek gizonak erakarri itxen zituzten, orduan arroketan gero itxasontziakin eta akau itxen zituzten. Eta elojan. Eta gero, barrura. Horregatxik arraunlaritxek eta argizarixas sartzen zaben belarrixan, horrek kantuak ez entzuteko, eta handik pasateko, hortik joan barik. Ze egia da sirenak irudikatzen diela, edo beti imaginatzea itxugula arrain gorputzakin, eta emakume ederrak, ile luziakin, ahotz politakin, eta, holan, ez? Arriskutsuak. Hor, sirenan, esan, argizari ero, perresilla, ez da, hor, gastronomiarekin lotuta. Perresilla, belarrietan ero, ez da, honek Herkulesek ero, ez da, perresilla zuen sartzen ero. Anik gure aldera holan. Zateko, perresillak badio dizula, salta horretako ero, baita ere, holako kantuak, sirena kantuak ez entzuteko. Betu, niri egia da, 80. hamarkadakoa nazenez, lehena etorten jatela burura da, Hans Christianen historioan moldaketa Disneyekin zauena sirenatxoa filmean. Ez daukala zekuserik liburuarekin. Liburua irakurri duenak, badaki, Disneyek, gehiago aurren dakao bideratuta, baina berez liburua niko tristeagoa da. Bai, liburua da oso triste. Liburuan ez ziren holan karramarro bat agertzen da bestia da, itxaso azpian holan abesten eta? Sentitzen dut. Ez irakurri liburua. Segi Disney. Nire memorian Disneyeko filmakin? Horrekin, filmarekin jarraitu, bestean, no kontatzen ez. Spoilerrekin no egiten, baina, normalean, bakizue, liburuak, pelikula baino hobeagoak izaten dira, nik esango nuke, danean, zaite egongo lan. Oindala 2 urte, sirenatxoan filman moldaketa bat egin zan, baina marrazki bizidunen aldiz, izan pertsonekin da, aktoriekin, live action deitzen dut ziena, eta hor polemika bat egon zan Amerikako estatu batuetan, ze agertu ziren, balde batetik, ironikoa da, eurak txantxa moduan jarri zabien, baina ironikoa da, edo gatazka egon zan eztabaidatxo txikitxo bat, ze alde batetik sirenatxoa filmean agertzen dira errainak itxasazpixan oso pozik bizitzen, eta beste batetik agertzen da sushia jaten. Arrain sushia. Beraz, txantxa batetik hasi zan, baina jendiai... Ez duten ulertu txantxa. Ez zauen ulertu txantxa, da hor polemika egon zen. Egotiarren. Ez dakinik, Hans Christian Andersenek antzemango zaben bere liburua idatzi zabenean. Baina, Hans Christian Andersen izan zen oso idazle famatua ume liburuena. Ume ipuñena. Gainera, ume ipuñena, da zuk esate dozuna, moldaketak apurtxo bat tristiak ziren, ze azkenean, bere bizitza bai, ez zan erraxa izan. Ez. Bere bizitza dana orokorrian izan zen oso tristia. Horrek ustekabeak besterik ez dauzkan, eta egia da, ume ipuinetan da, pila bat izan, oso famatu bat direla gaur egun. Oso famatua. Baina, sí. Umetatik, Hans oso desberdina izan zen, ze honei gustatzen galkon, txontxongiloakin ibiltzia, kantatzia, dantzatzia, eta arropak jostia eta, beste umiek barra itxen zaben beria, eta mutil bat, holako gauzak egiten, mesedez. Eta hortik, ahatetxo itxusia filma sortu zen. Filma, ipuña, berak idatzi zaben. Beraz, beti ezagutzen, klasiko bat dana, berak idatzi zaben, bere esperientzia horretatik. Liburu pila bat ezatu du beriak izan zirela, bere esperientziak, bizitakoak eta hori, eta sirenarena izan zela, berak, beste gizon bat maite zuen, baina arek gizon horrek bera ez zuen, lagun moduan ziren, baina berak besteak ez zuen nahi berarekin ezerrez, eta hortik pixkat, ez? Hortik tiraka, ez? Hortik tiraka ezin duzun maitasun horren inguruan, ez? Joan pixkat, eta... Eta gehiago, bere ipuinak asko, pertsonai asko, eta irudikatzen diela, pobrezian, eta goi gizartea irudikatzen dauela,
modu baten, segeixa da, berak goi gizarterako idazten zauela, eta honek iseka iten zotzen, da barra iten zotzen, zauzkan idazteko akatsak, eta igual bere espresatzeko modua etzan garai hartako zuzenena. Orduan, bertan hasi zen, umientzako ipuinak idazten, olako, hizkuntza lasaiago baten, eta esain teknikoa edo esain dotorea. Eta orduan hasi zen, arrakasta pila bat izeten, eta Europa danera zabaldu zen. Bere obra klasikoen artean... Zerrenda bat, batzuk. Enperadorearen jantzi berria, Sirenatxoa, Poxpoloren neskatoa, nik uste dut hori oso ezaguna dela. Nik hau, enagixen beria zela printzesa eta hilarrana. Hori, eta gero bauko kandela, kolan ipuin family bat, beraz, historia pila bat ditxo. Gaur egun ezagutze ditxuguna. Bueno, errezetara, bueltatuz, ikusi zuen, gorritu dituki hor pixkat barazkiak, gero burua bota ditut, tomate kontzentratua ere bai, patxarra, ardoa, lurrunduko zan espada hemen jarri dut. Zasua. Hartu duzua, pixkat hartu du. Bueno, kontua da hemen, ondo lurrundu behar ditugula alkohola bota ditugunak, ardo txuria eta patxarra, eta barrura sartuko ditugu berriro, gure oiasko iztarra hauek. Hauek, txak. Da suku hau dana bebai. Hau bai, honek oiaskon zapore pila bat duka, nola dutako diotagoena barrura? Hola, hau da, bueno, bale, zuk esan duzulako, Patri? Utziko pixka lurruntzen, eta gero, saldarekin estali, tapa jarri, eta honek ordu erdian ero gutxi gora era inda, ordu erdi baino gehiago ez du behar, honek horritu indugu ja, barruko betegarria ere inda zegoen, eta honek ordu erdi hemen irakiten daukagula, gero etorriko gara, atara ingo dugu oiaskoa, kendu ingo dizkigu sokak, saltza birrindu, eta ero ikusiko dugu, xerratan saltzan berriro sartu, ero saltza gainetik bota, ikusiko dugu, baina, kontua da honek ordu erdi hemen plo-plo egon behar duela, taparekin, eta ero, bukatuko dugula, ez dakit, patatekin, ero patate gabe. Nik uste tolan jarraitzen badugu patata gabe. Bueno, lehenago ero berandu, janingo txugu. Hemen egia esan, Patri, zaindu. Zapoa sartu boko enuke ere. Hau da, zapoaren saltza, Amerikar saltza. Berdina, baina, kasu honetan, oiasko zaporearekin. Induguna da, atara oiaskoa, kendu indigu aria, gero saltza birrindu, iragazin dugu, eta gero hemen irekin aldi bat, hemen saltzan sartzen badugu moztuta oiaskoa, dana desmontatu ingo zaigu. Orduan, hartuko da pusketa handina, ez bada. Honei, arixa kendu bizako gani, eh? Kendutza lehen. Kendutza. Bai, kendu inditut, atara inditut, ala, kendu indiote aria. Eta gaina, arixak ez dut zuelan, nundik moztu bidan, Xerra ja, ez? Bueno, nik kasurik ez diot. Ala! Nik dana ez diot kasurik egiten. Piskat ez du, eta, niko aria ez da jun nolan perfecto bez, Hau da, betegarrixa ikusi. Hona da, berua. Bueno, jarriko ditugu, betxo. Hemen bat. Ze ona. Honek saltza dituzte, holan janari prestatuak eta egoten dien, atalian, supermerkatutan, egoten dira batzuk oiasko lan beteak eta... Bai, hain naiz kontuatu inez. Ez, ganbakin eta holan ez, baina urdai azpikoakin, fruitu lehorrekin, da holen egoten die batzuk holan txiki-txikitsua dienak. Eta, betxu zelako, erresa, ez da... Bai, erresa, batzuk esango dute, bai, erresa. Egia da, nibelak egongo bazien sukaldaritzan, bat basikoa erresa, gero ertaina, eta gero oso saia, izango zen ertaina. Igual ez da hasi berrientzako, baina, ez da erresta bat oso komplikatua bez. Ez, eta lehen esan dagoa, hau, paparrarekin ondo irekita lotzeko eta erresagoa, eta holan iten baduzue, ez da, ero bete gabe. Gu bete hain dugu, baina inalduzu baita saltzan izango zen, saltza batean horrek isatu bat ingoen oiaskoa, eta otarrezkekin, hori behin izan dugu, orduan, ez da aukera bat izango zen. Eta, lan gehien eman diguna, hemen aldamenean, patatatzu jarriko izkio, honek eman diguten lan gehien. Etxekuak, hori da, oliba oliotan, fregiotakoak. Eta momentu batean, hemen daukazue, gure itxasoa eta lurra, ero lurra eta itxasoa, patata txipekin. Ero txip patetik,
Venga, serie emango bezu, itxasoari ero lurra. Ba, bixei. Ni lurretik hasiko naiz. Hau bai lurra data. Bai, behitu hemen, benetan saltza, bitxia geratzen dela, eta hemen betegarria behitu, hartu. Hoi asko agarri proba dut, beraz, ointxe, betegarria noia. Samur, samurra. Erra. Eta badauka otarrizken zaporia, Dau, baina... mundiala. Betegarria supergoxua, hoi askoa bere puntuan, saltza bai, da, ia, etxeko patatak. Etxeko patatak. Eta honek, lagungarri moduan, bestela pasta ere jarri altzaio. Osa, patatak ez pauzko, pasta ez du ere biltzen gu lagungarri moduan, baina pasta jartzea hemen badago, ero... A ber, nik pasta ekarri hotzut bai. Bai? Baina nik uste dut lehengo plater bezala, bale? Venga, Venga, ontsi ikusiko berrezeta. Vamos eman. Ba, bai, bueno, itxaso eta mendia izango da. Itxasotik ekartze ditugu otarraixka batzuk. Vale. Eta menditik, bueno, zia zerbak, tomatea, gazta, kalabaza. Eta oi asko salda. Vale. Vale. Eta, bueno, zelan ustartuko ditugun? Holaxe. Kasolatxo baten tomatia salteauko, pastakin batera, eta oi asko salda berua pixkanaka botako risotto bat izango bazan bezala. Ganboiak eta zia zerbak bota, dena batera zerbitzatu, oliba olio, piperbeltza eta gaztakin. Beraz, lehenengo gauza izango da, salda, berotzia. Vale. Bero xamar baukau. Eta hau izango da, pasta egozi biharrian, eta gero saltzera bota, bueno, pasta joango gara egozten, aldi berian. Orduan, hemen txaukau beste sartagin bat, oinarri bezala jarriko tomate saltza bat, tomate frijitsua. Bai. Horan, 3 palauko jarakada. Bai. Eta salteatuko ditugu pasta. Hemen aldozue jarri pasta motza... Nik erabiltzen dut hemen orzo erako hori, txiki hori arroze aldeak bezalako dana, pasta. Eta nik risotto etxean desentetan egiten dut horrekin, pastarekin. Azkarra aldera nahi duanean eman, ze bakizu risottoak 15-16 minutu gutxienez behar ditut. Pastak 6 minutuan ero egozita dago, orduan. Inoiz semioz, risottoan edo baita, egiten dira risotto azkarra. Eta risotto azkarra izaten da pasta horrekin. Arroz aleak ematen dituzten pasta horrekin, eta oso antzeko nik prozedura berdin egiten dut, gurinarekin hor pixkat erregozi, kipularekin ero nahi izan ezkero, gero salda jun botatzen, da bukaera botatzen dio gurina eta gazta beldur gabe, eta holan krematxu, eta betetzen du arrozan da besta. Betetzen du... Hori da batzutan kartetan eta ikusten da risotto faltsua, eta horrek izaten dez, pasta baina arrozan formakoa. Hau desberdin izango da, hau konturatzen gara ez dala risotto bat, eta nik kasu honetan aukeratu dut kalabazaz betetako ravioli fresko batzuk, eta garrantzitsua da fabrikatzailean denborak eta ikustia. Honek paketian jartzen zaben 5 minutu ziela, berez fabrikatzaileei beti kasu ingotzau. Bez hau ja, berotzen dabil, zuertainera jetxikotzau, eta ingou. Salda gehitu, ez? Gurutzari batekin, holan salda gehitu. Kasu hondan, ez dugu iragaziko gero, ez? Ez da pasta bat egozten duzunean da gero hartu eta likidoa iragazi, baizik eta salda gainera izango danez, hor dana utzi eta egiten, ez? Hori da, beraz, joango naz, otarnoixak holan mosten, gazta bebai birrintzen, eta, ingo gurako saltza bat, honekin batera. Oso ondo. Hau, otarrainskak eta ziazerbak eta hor badau, Sicilian, ez da ofizialki horren errezeta, baina Sicilian eta badaukate ohitura pasta ezberdinak, eta normalean, holakoetan saltza eta jutan danean tartean, hortan, italiarrak guri berdin zaigu, espagetia sartu, makarroia sartu, karrakelak sartu, edo zein sartzen du, ez? Pasta. Baina beraiek hortan nahiko, zehatzak, bai esaten dute, segun nola dan, ze saltza mota eramango duen, ze lagungarri eramango duen, pasta mota bat erabiliko du, espaiti, tagliateliak, luzengak izan behar dute, borobilak izan behar dute, luzea, makarroia... Saltza izaten bada, holan oso likidua pestoa, tomate saltza bat, horrekin pasta luzea, gehiago komenik, eta pasta gaukitzen badau testura ez boloñese bat, aragizatixak eta puxketa ditula, irugiarra, hortan pasta motza,
orbanetatik eta sartzeko aputxo bat, ez? Bai, hemen goan be erabile golko ikusita otarrenskak ero nola moste dituzun, honek badaude, honek karrakela handio antzeko horiek. Olakoek horretan ere, olako bakoitzean agora sartzen duzunean, ja, saltzarekin, eta barruan otarrenska pusketa daukala, eta gaina, suerte pixkatatekin, zehazerba pixka bat, ero ez, batek esango luke moduan gure lantaldean, fenomeno, ez? Eta horiek, nik egia da ikusten erabili izan ditut pasta horiek, eta inuen behin arrazeta bat, etxean ingenuen, horiek bete horrek direla olako karrakela erraldoia moduan. Ez dira oso praktiko. Jateko, da banarekin moztu behar dituzu, eta... Horrek labien eta eitzen di, ez? Bai, aukera, horako errezeta batzuk hartu, eta egite dituzu, horako boloñez antzeko bat, hauek bete, gaina gordinek, Bete, gordinek dauzkazula, eta gero tomate saltza batekin, gero salda pixka batekin, eta gero gazta pixka gainetik bota, eta lasaina bat izango bazan antzera, eitea, baina ja pasta horien barruan, ez? Eta bakoitza izatea, olako pasta ale bakoitza izatea, lasaina razio bat izango, raziotxo bat, eta nik, esate izut, iruti uzitzaizken, balabanerekin debili barzela, ze oso handiak dira. Horiek, hauan, bat behintzat ez da kabitzen. Nire hauan ez, norbait seguro sartuko dula olako bat hauan, baina nik neuk, enitzen gai hau esaltzeko. Hemen txotarranxkak, barrura holan satitxotan, utziko honek beruakin kosinatzen, eta berdina ingou, zehazerba kimuak. Berez naiz eta txikitsuak izan eta bigunak, zuko ingo itxuguna da. Pixka txikitu, ez? Pixka txikitu. Bai, hemen albakabe bai algo izan. Errukula niri gehiago gustatzen bat freskuan. Holan, bere testura kurruskaria eta zapore pikantea antzemateko. Baina, edozein osto berdekin, ondo jango. Bai, eta kolore eman dizai egon bizitzari, eta bai, eta bizi posa baita ere. Bizitza 4 egunetako gaude hemen, eta aldala 4 egun horiek izatea alden eta kalidade handienekoak. Eta horti doa aurtengo EITB maratoia, badakizue, bizi posa, eta hemen aurtengo bilduko duen dirua izango da osasun fisiko eta mentala zaintzeko ikerkuntzarako, ez? Bideratuta joango da. Eta hor, bestaldean zeudeten asko, badakigu kalidadeko bizitza daukazua, hoea eman nahi dizuego, eta horretarako hemendik aurrera entzungo gaituzue, telebistan, behin baino gehiagotan, publizitatea egiten. Hau zabaldu behar da, azkenean, esaten moduan, beharrezko zerbaiterako, kauza hon baterako danez, horri aukera izango duzue, zuen doaitzak egiteko, eta informazioa nahi baduzu gehiago, horrero, txorien abildua ITB.eus idatzi guri eta gu gustura esango izu, eta bestela hor azpian agertzen zaizue, hor aukera nola doaitzak egiteko. Eta bestela, hilabete honetan bakizue izango da ITB maratoian egunean, egongo gara egun guztian zehar, jendeak telefonua hartzen, famatuak ezain famatuak, eta jende zintzo askua, eta urtero benetan plazera izaten da, zuei aitzia, nik, aurten, 10garren urtea, ni neu, lehena goti datorre ITB maratoia, baina, zemaki potoloak lortu izan ditu urte guzti hauetan. Baina politxa da, Ni, behitxu, indela 4 urte izan zen, izan zen lehenengo maratoia, eta karo, enak isen ze izango zen, orduan joen, eta jendeak, behitxu, bakarrik 2 euro dauzkat, 2 euro onartu adie, beste batek, 500 euro da, Osa, edozein diru, edozein ekarpen, Zirikate marretu, hortan Euskalduna bakizu garela pixatola nahiko pikoiak, ez? Bai. Beitu, beste urte batzuetan kontatzen dut, sin más, kontutan izateko, milioira iritsi gara, dirua batu duguna. Erronka moduan onartzen baduzue, aurten pixkat gehiago lortzen dugun, baina, presiori sartu gabein hori, Presioa sartu barik, zigor. Platetxo sakon bat, mesedez. Zirikatzen, beti. Hori beti. Sakona txuria, igual. Vale. Venga. Hemen. Hori pastaren platera. Bestea zabalagoa, ez? Plastaren bestea izaten da. Ja, ez dakit, nik honei pastaren platera guztetak gaitzia. Hau, bakizu zezaten bestela? Zelan? Sancho Panzantxapela. Baita, Sancho Panzak, ez. Onkixotek zeukan horrelakoa, gales? Onkixoten azan horren olakoa bai, olako orinal bat emotezala buruan, eta gero bai, hori bai. Errotak ikusten zituenean, orduan bai jartzen zuen bere armadura, eta
San saldixa, Rocinante, eta anjute san, txon. Oi, anuntzioa legunean ikusi nuen horrekin, betaurreko marka batena, sano. Bai? Sancho, zer dira horiek? Erraldoiak eta... Sancho, betaurreko egin, ez, errota dira, jartzen ditu betaurrekoak, bai, errotak dira, eta... jo... Ona. Bai, a ber, garbikarienak horrena baino hobea badira, zebeti gatzen dira, paiaso batzuk, oso koloretsuak, eta ero bapatean, garbitzen dute, eta kolorerik ez daukate. Beti berdina. Eta beti berdina itzen dugu, pastakin. Oliba olio txorrota bat. Gordinean. Eta piperbeltz pixka bat. Eta hemen txorinen nik aipatu nauen italerren teoria. Bai. Pekatua? Pekatua, bueno, itxasoa eta mendia da. Itxasoa eta mendia da. Orduan, mendixakin eitzen dana, gazta botaten gako, hau da, aragixan edo barazkixen pastai gazta botaten gako, eta arrainen pastai eurak botatzen dute perrexila, berakatza eta hogi birrinduala nazketa bat. Hemen, itxasoa eta mendixa itxugunez, nik gazta botatzen. Dana balio du, ez? Hori da. Hor, bestaldean italian emate gongo esango dugu. Zer da bideitzen hori? Guk han olakoetan, ez da itxasoa eta mendian ez dugu botatzen gazta. Bagut bai, gure errezeta horrela. Hori da. Hau da, txorieneko pasta, itxaso eta mendiarekin. Hau da, otarrainska eta... Zuzu laban ibea? Ni labana egin. Solan, sardesakin mozten da. Da bestela batu zuen. Igual bai. Finagoa gairatzen da. Baina gu etxean moduan gauz. Bueno, etxean gauz. Bai. Jente asko kalian geratzen zaitu. Bai, ez zu egunero gure etxean zauz. Bai, egia da. Ona. Ze goxo. Eta gozoaren, gaina, hori, gozoa, kuiatxoaren ikutu gozoa. Kuiarena eta tomate saltza bai. Kuiarena hori da, kuiatxoa esparkatu. Tomate saltza azkenean, nik azukretxoa putxo bat botatzen dut bai, beraz, hauko puntu gozo hori, gazixa gaztana, dau? Erra gaurko errezeta, biak, esan dezagun, biak oso onak egon direla, eta biak beste bi errezetak egitorreko da, balduzia beste bat motza, eta hori bai, Patri, gerriko ez ditzen hasi behar, hile jaten ari gara azken hori. Bueno, baina entxe gabona gatatu ez da geixau jambiko. Horregatik, bai, zera. Horrek kontuak urtarrian mesedez, Vale. Vale? Bueno, orduan biak, beste bi errezetak, eta zuek hori. Hori da. Zan. Agur.